Baketikeko ikastaroa, zeure buruarekin eta besteekin bizitzea, oinarrizko lau ikaskuntza. Bizitzak arazo, zalantza, oztopo, frustrazio, beldur eta astutasun ugari erakusten dizkigu. Zailtasunean murgilduak gaudenean, askotan geure buruari galdetzen diogu ea tresnarik ba ote dagoen, gutxi batzuk, samurrak eta ulerterrazak, zailtasun horien aurrean hobeto gidatzeko baliagarriak izan daitezkeenak edozein pertsonarentzat. Ikastaro hau galdera horri erantzuten saiatuko da, pertsona guztiok geure bizitzan antzeman ditzakegun ikaskuntza lau esperientzia eskainiz. Metodologiak, hitzaldiak, solasaldiak eta lan pertsonalerako tarteak bateratzen ditu. Bakarkako lana egiteko parte hartzaileei euren bizitzako gatazka bat aukeratzeko proposatzen zaie. Ikastaroak aurkezten dituen oinarrizko lau pedagogien ikuspegitik lantzeko. Ikastaroa Arantzazun eskaintzen da bi formatutan, egun bakarrez edo asteburu batez. Zeure herrian egin nahi izanez gero, eska dezakezu. Informazio gehiago 943-25-1005 telefonoan eta irubebikoitza.baketik.org webgunean.